Txakur hegalaria. Bazen behin txakur hegalari bat, bere hortzadar sudurrarekin magia egiten zuen. Bere begiak berdeak ziren, bere hankak beltzak eta beti betaurrekoak jantzita eramaten zituen. Kaixo, ni txakur hegalaria naiz eta nire sudurrarekin magia egiten dut. Txakur hegalaria zirku magiko batean bizi zen. Zirkuko karpa gorria eta zuria zen, eta puntan bandera handi bat zuen. Barruan koltxoneta pila bat zeuden. Karpa ibai batez inguratuta zegoen, eta ibaia harriz beteta zegoen. Beti eguraldi bera egiten zuen. Euria ari zuen eta eguzkia aldi berean zegoen. Oso pozik bizi zen egunero koltxonetetan jolasean, ibiltzen zelako. Baina magia gutxitan praktikatzen zuenez, ez zitzaion ateratzen. Bere lagun tigrea hurbildu zitzaion eta esan zion. Ui, ez badituzu magia trukoak praktikatzen, inoiz ez zaitzu etxerraterako. Utzi pakeak! Erantzun zion txakur hegalariak. Oraintxe bertan magia egin eta basora bidaliko zaitut. Txakurrak bere hortzadar sudurrarekin magia egin eta bere lagun tigrea basora bidali beharrean espaziora bidali zuen. Tigreak begiak ireki eta espazioan zegoela ikustean esan zuen. Oso zerrenago eta txakur hegalaria harrapatzen dudanean, jan egingo dut! Halako batean, estralurtar bat ikusi zuen eta esan zion. Kaixo, bapatean hemen azaldu naiz eta laguntza eskatu behar duzu. Lagunduko zenidate lurrera bueltatzen mesedez. Zure planetara oso aspergarria da lurra planeta. Beste gauza bat proposatzen dizut. Zergatik ezara nirekin etortzen Santa Lutoniara. Ni bertan bizi naiz eta horrela nire laguna ezagutuko dituzu. Lendur, Laiku, Zein eta Maria Jose. Esan zion estralurtarrak. Venga, bai, guazen ba! Animatu zen tigrea. Estralurtarraren espazio ontzian sartu ziren eta nanosegundu batean Santa Lutoniora ailegatu ziren. Tigreak planeta berria bizitatzen zuen bitartean. Ara, txakurra astu zaigu! Orduan, telepatiaz tigrea eta txakurra konektatu egin ziren eta txakurra lurra planetatik Santa Lutonia planetara teletransportatu zen. Eta estralurtarra bat batean desagertu zen. Non nago? Santa Lutonion gaude! Erantzun zion tigreak. Zein polita den! Zenbat kolore! Urdina, berdea, morea, arrosa horila. Nola iritsi zara onaino? Galdetzen dio txakurrak. Basora bidali beharrean, espaziora bidali nauzu eta estralurtar batek. Bere planetara gonbidatu nau. Bere lagunak ere aurkeztu dizkit eta oso ongi pasatzen dugu batera. Festa batera gonbidatu naute, etorri nahi duzu nirekin? Esan dio tigreak. Bai, noski, zurekin joango naiz. Erantzun zion txakurrak. Eta barkatu, arrazoia zeneukan. Magia trukoak gehiago praktikatu beharko nituzke. Bale, barkatzen zaitut. Esan zuen tigreak. Baina, non dago festa? Galdetu zuen txakurrak. Kanpezu deitzen den planeta batean dago. Esan zuen tigreak. Kanpezura heltzerakoan kriston giroa zegoen. Konturatu gabe, bere eskuetan freskagarri batzuk zituzten eta jendea bere alboan dantzan zegoen. Bat-batean, planetako alkateak haiengana hurbildu zen, eta berriak zirenez txupinazoa jaurtitzea proposatu zien. Kaixo lagunak, nongoak zarete? Esan zuen alkateak. Kaixo alkate jauna, lur planetako bi animalia gara eta gure bidai miragarrian
estralurdar batek festa honetara gonbidatu gaitu. Esan zuen txakurrak. Ongi, kanpezun ohitura badaukagu. Jende berria etortzen denean, txupinazioa jaurtitzea proposatzen diegu. Esan zuen alkateak. Ados, prest gaude txupinazoa botatzeko! Esan zuen tigreak. Berandutu zen eta txupinazoa botatzeko ordua ailegatu zen. Tigreak eta txakurrak udaletxeko bailkoira atera, kanpezuko jende guztia agurtu eta zuzenean koetea piztera abiatu ziren. Koetea piztu bezain pronto, iratzargailua jo zuen eta txakurra konturatu zen amets bat izan zela eta bere jabearen ondoan zegoela lo egiten beti bezala. Amets bat izan da! Esan zuen txakurrak. Eta alabazan edo ez bazan, zardadilla kalabazan, eta irten dadila kanpezuko plazan.